Egunon, ni Iñaki Etxepare naiz eta biolontxelo jotzen du normalean, baina gaur zuzendari naiz, zergatik? Zergatikan gaur badukagu kontzertu bat Amai Kulturzentruan. Lehen pieza honetan, Maitena Paietz Lizeaga Irungo biolin jotzailea izango da, Belgikan ikasten ari dena, Bruselako kontserbatorioan. Henri Vieuxtemps bosgarren kontzertua interpretatuko du. Belgikako musikagile eta biolinista virtuoso handia izan zen. Hain zuzen ere, Bruselako kontserbatoriorako konposatu zuen lan hau. Maitena ikasten ari den kontserbatorio bererarako. Musika obra zoragarria da. Bere lehen mugimenduan gauza erromantiko asko dituena eta biolinaren nagusitasun handia erakusten duena. Badago bertan kadentzia bat, non biolin jotzailea bakarrik garatzen den eta arimatik ateratzen zaiona edo konpositoreak idatzen duena improvisatzen duen. Bigarren mugimendua lasaiagoa da eta hirugarren mugimendu azkarragoarekin jarraituko dugu azken esprintarekin amaituz.
Eta orain pieza zoragarria dugu. Juan Krisostomo Arriaga konpositorea Bilbon jaio zen. Wolfgang Amadeus Mozartetik 50 urtera. Gutxi gorabehera 1807 urtean gaude. Musikagile bikaina izan zen, baina Parisera bizitzera joan eta oso gazte hil zena, 18 urterekin. Musikazko eta kalitate izugarrikoa idatzin zuen. Pentsa ezazue Mozart eta Haydn moduko konpositore euskaldun bat izango genuela. Orain interpretatuko dugu sinfonia aztertuko dugu. Sinfonia handi batean instrumentu asko dira aldi berean jotzen eta partituran ikusiko dugu. Hona hemen orkestra handirako sinfoniaren partitura. Goiko aldean haize tresnak guztiak ditugu. Txirula bat, txirula bi, oboe bat, eta bar. Tresna horiek guztiek egur haizea deritzueguna osatzen dute. Hurrengo taldean metalak ditugu. Trompa bat, trompa bi, trompetak, eta azpian, hasieran ezer jotzen ez duen lerro honetan. Timbalak ditugu, perkusioa. Amaieran, bibolina bat, bi, biola, biolontxelo eta kontrabasuaren 5 ahotsa ditugu. Beraz, sinfoniaren hasiera hemen daukagu. Horrek esan nahi du tresna horiek guztiak batera entzuten direla eta pentagrama ezberdinez osatuko sistema izeneko modu batean idatzita dagoela. Pentagrama, P
Penta hitzak 5 esan nahi du, eta gramak lerro. Pentagraman 5 lerroetan idazten da musika. Kalitate handiko obra da, eta guk, euskaldun gisa, interpretatu behar dugu. Irungo kontserbatorioko ikasleek eta nik neuk horren bertsio bat egin nahi izan dugu. Gaur, Irungo Amaia Kultur Etxean entzungu duzue, eta Irungo kontserbatorioko ikasleek hainbat astez egiten dute lana. Ikusiko duzue, haizen familia osoa, perkusioa eta sokaren familia. 21 minutu irauten duen obra da, baina zati bat bakarrik entzungu duzue. Ikastetxean ez baituzue gehiagorako denborarik. Ezin baituzue mate, gazte eta barreko eskolak galdu baina gozatu ezazue, kalitatezko musika entzungu duzuelako.
Thank